Bale, ba. Jarraituko dugu gaurko jardunaldiko lehendabiziko solasaldiarekin, eskubide kulturalak gure lurraldeetan edatzea, nora goaz. Elkarrizketa honetan edukiko ditugu Andoni Iturbe Amorebieta, Eusko Jaurlaritzako Kulturako Sailburu Ordea, Maite Peña, berriz ere gurekin, Gipuzkoako Foru Aldundiko Zaintza eta Gizarte Politiketako diputatua, Maite Usabiaga Uranga, Bergarako udaletik datorrena, herritarren arloko lehendakaria, Igor Agirre eta Imar Dorado, Matia Fundazioko egurtzegitik datozenak, Sonia Kamara, Pereña, Barakaldoko Antzokiko zuzendaria, eta solasaldia dinamizatuko du Oskia Ugarte, Uarte Zentroaren zuzendaria, proiektuaren talde eragileko partaidea, eskubide kulturalak, eusko ikaskuntzak sustatutako parte hartze eta gobernantza politikak. Bueno, mila esker, egunon, mila esker gertu kulturari hemen saio hauek antolatzeagatik, beti atsegina dago, ni buruz hitz egitea. Mila esker zuei hemen egoteagatik, ez dugu elkar ezagutzen, gauza raro egiten zain niri, baina, bueno, nik uste dut gaur sakontzeko aukera izango dugula, eta noski hemen zaudeten guztiei. Bueno, nik uste dut niri ilusio handia egiten dit, halako gaiak eztabaidatzen direnean, onarpen hau ikustea, beraz, bueno, goazen aurrera, denboraz larri gabiltzala. Bueno, gaur eskubide kulturalen inguruan hausnartu nahi dugu, nola datzen diren gure lurraldeetan batez ere nola egiazkoak, egunoregokoak eta partekatuak izan daitezken, ez? Eskubide kulturalak gizaki ororen oinarrizko eskubideen parte dira. Aipatuko du Jazmin Beiraken hitz batzuk, ez? Berak aipatzen du hauek dira sortzeko, adierazteko, parte hartzeko eta komunitate baten parte sentitzeko aukera ematen duten eskubide motak, bai? Beraz ez da soilik kulturara sarbidea izatea, bai? Baizik eta kulturaren bidez mundua irudikatzeko, erabakitzeko, sortzeko eta eraldatzeko gaitasuna daukaten eskubide horiek, ez? 3 urtez eusko ikaskuntzaren baitan eta haiek bultzatutako eskubide kulturalak parte hartze eta gobernantzarako politikak izeneko lantalde baten parte izan naiz, zuzendaritza akademikoan ibili naiz Maialen Akizurekin batera. Lantaldean bertan ere Miren Epaltza, Aritz Zerain, Iratxe Retolaza, Juan Mari Larrarte, Alaia Kaseno eta Álvaro Fierro ibili dira gurekin, bidelagun. Eta gaur horien guztien bozeramaile izatea otu zait, ez? Mai hau bideratzeko, bai. Ikerketa taldean hain zuzen ere, gaur eztabaidatuko dugun ideia hori landu izan dugu, bai. Kultura, gobernantza partekatua eta erantzunkidea, bai. Kultura horrela ulertuta ez da herriarentzat egiten, baizik eta herriarekin, bai. Ezakin nabardura hori horretan sakontzeko aukera izango dugula uste dut, ez da bakarrik herriarentzat egiten dena, ez, baizik eta herriak egiten duena. Hori bai da kultura, ez da denbora pasa bat, ez da gu entretenitzeko, baina baizik eta gure nortasuna, bai, eraikitzen duen zerbait. Datorren orduan, bai, ikusi nahi dugu nolari den logika hori gauzatzen, maila ezberdinetan, bai, maila politika publikoetatik hasita, bai, eta kulturaren praktikan sakondu arte, bai. Bueno, hasiko naiz lehenengo geruza bat planteatu dut, 3 geruzatan egin nahi dut pixka bat hau hitza eman edo, eta lehenengo geruza batean eskubide kulturalen ezarpena eta tentsio instituzionaletan sakontzea nahiko nuke, bai, horretarako Andoni Iturbe, Maite Peña eta Maite Usabiagari zuzenduko dizkizuete galderak, ez? Galdera modu zabalean egingo ditut, 3 geruza daude, 3 galdera zabal proposatuko ditut, beraz, heldu iezue nahi duzuen tokitik, eta eraman zuei interesatzen zaizuen tokira ere. Bukaeran, uste dut, hastia izango dugula jendeari hitz emateko eta parte hartzeko, beraz, bueno, banoa. Zuen kasuan galdera da nolari dira txertatzen eskubide kulturalen ikuspegia zuen eremuetan, bai? Izan maila instituzionalan, sozialan, kulturalan, bai? Eta ze zailtasun edo ikaskuntzak aurkitzen dituzuen, ez? Txertatze horretan, bide horretan. Kontutan izan da, testu inguru zaila daukagula, ez? Euskal Herri mailan, 3 marko administratibo ditugula, eta
errealitate horretan, bai, nola eraiki dezakegun kultura partekatu baten ideia hau, ez? Ezakita, Andoni hasiko zaren, bai? Mila esker. Egun on guztioi eta lehendabizi eskerrik asko antolatzaile konbidatzagatik Eusko Jaurlaritzara jardunaldi honetara. Zuk aipatu duzu, Euskadin antolaketa instituzionala oso konplexua da. Badauko udaletxeek, aldundiek eta gobernuak kasu honetan, eta batzutan ministeritza edo Europako erakundeak sartzen dira, ez? Gure kasuan, guia 2023an kultura plan estrategikoa idatzi genuen, 23-28ra, eta horretan bai, ja honetaz hitz egiten genuen. Martak aipatu du bere aurkezpenean, zelan bere ustez kulturak erdigune horretan egon beharko zen, ez? Guia hori plan estrategikoan sartu genuen, eta ni bai ikusten dut nire esperientzian, eta oin salur orden moduen bai ikusten dut, kultura ez tala izan behar gauza anekdotiko bat, ez? Honek ja, idazle batzuk esaten zuten, que lo pequeño no desarente tienen que ser anekdotiko. Eta batzutan, ibilbide baten bai ikusten da, gizartean edo gure erakunden artean ematen du anekdota moduan agertzen garela. Gu horretan eskaude adoz. Kulturak guk uste dugu konexio asko ditula beste arlo batzukin. Hemen gaur egun gizartekintzan gabiltza, osasuna be aipatu da, turismoa ere aipatuko nuke, ogasuna ere aipatuko nuke, badaude hor ja konexio niretzako oso indarguneak direla. Gu horretan sinesten dugu eta horretan buru belarri gabiltza, ez? Orduen, zentralidadeaz hitz egiten badugu, ez da bakarrik kultura zentroan jartzea, baizik eta zentroan jartze konektatuta beste arlo batzukin. Nik uste dut gaur egun lehen ezagutzak agian partzialki zeunden, ez? Kultura, hezkuntza ez du gaipatu, hezkuntza be, nik uste dut paper importantea. Baina, gaur egun nik uste dut loturak gero eta indartzuko da. Kudeaketan gabizenok, nik uste dut proiektuak definitzen ditugunean, edo pentsatzen dugunen proiektu batzun, beti pentsate behar dugu, konexioan kudeatu behar ditugula eta plazaratu egin behar ditugula. Honetan adibidez, Agenda 2030, guretzako importante izan da 18. helburu hori garatzea. 18. helburu hori garatzea da gehien bat kultura eta hizkuntza. Gu badaukagu hizkuntza bat, egia da hemen ofizialak direla gaztelera eta euskera, baina euskera bada, ez dakit hizkuntz vertebradora bat kultura hitz egiten dugunean, ez? Eta, di garapena importante izan da. Zer dakan garapen horrek? Gure ustez garapen pertsonala, eta garapen pertsonala dagoenean, garapen kolektiboa ere badago. Eta azken honekin zer lortzen da, zein da nik kulturak euki behar duen helburua zerbitzu hori ematen dugunean gizarteari, zegu gauzenok hemen zerbitzu bat eman behar diogu gizarteari, hori argi euki behar dugu. Balore publiko sortzea. Eta balore publikoa sortzea zer da? Zerbitzu ematea gizarteari, jasangarritasuna, ez da jasangarritasuna bakarrik inguru giro begira, baizik eta soziala, ekonomikoa, lurraldetasuna, eta normalean kulturan gabizenok lan egiten dugu gai batzuken esanguratsuak direna. Orduen, nik gure ustez hor lanean gabiltzea, olako ejetan, zerbitzua, esanguratsua elementuak direnak, eta jasangarritasuna bere zentzu zabalean, alde horretatik balore publikoa sortzen dugu, eta balore publiko ematen diagu gizarteari. Eta, momentuz, agian hemen utxiko dut, baina gero, nahi baduzu joango gara sakontzen gara begotan. Osangi, bai. Maite, nahi baduzu urrengo hartu hitzaz. Bai, galdera ugari plazaratu dizkiguzu lehenengo parte hartze honetan, ni lehen ja lusatu naiz, esan didate pasain gehala, beraz saiatuko naiz laburra izaten, ez? Bururatzen zait bi hitz, ez? Plazatutako galderai erantzuteko. Lehenengo da elkarlana eta bigarrena da pertsonalizazioa. Egia da, arkitektura instituzional konplexua dakagula. Baina horrek ez du oztopo bat izan behar.
eta gizarte mailan adibidez, edo gizarte arloan, lehenengo arreta udalek ematen dute, bigarrena aldundiek, eta planifikazioa nolabait esateko, eta modu oso azkar batian Jaurlaritzak, ez? Horrek behartzen gaitu elkar lana sendotzeko eta elkar lana eramateko. Guk hartatzen ditugu egunak joan, egunak etorri, 34.000 lagun, egunero, Gipuzkoan. Bigarren eskumeneko, bigarren mendekotasuna duten pertsonak, desgaitasuna dutenak, babesgabetasun egoeran daudenak, aurrak, babesgabetasun egoerak dauden aurrak, baita ere indarkeria matxista jasaten duten emakumeak. Eta hau esaten dut, erakusteko zenbakia, pertsona gero eta gehiago diala, gaude rekorrean eta ez dugu langa eman, jarraituko dugu hazkunde horrekin, eta gero bigarrenik zuek ere ondo ulertzeko zenolako perfilak hartatzen ditugu. Beraz, elkarlana guretzako da funtsezkoa. Lehen aipatu da, ez? Eta ni askotan hitz egiten dut hainbat pertsonekin batek galdetu zian aurreko gunean, baina hori gertu kultura eta hori ez dago ja gaindituta, ez dago bermatuta irisgarritasuna, ez? Kursalera juteko edo beste, eta bai, baina ez da hori. Ez da hori bakarrik, ez? Kultura eskubide bezala ez da hori bakarrik. Eta lehen saiatu naiz azaltzen nire lehenengo parte hartzean. Hori esan da, bigarren hitza da pertsonalizazioa. Guk ditugun zerbitzu publiko onak. Badaukagu hobetzeko margena, baina esan behar dugu onak ditugula. Estalduraren aldetikan baita ere, baina danak antolatuta daude edo egondia antolatuta zerbitzuaren arabera. Eta trantsizioarekin zer bultzatzen ari gea, zer bilatzen ari gea, pertsona erdigunean jartzea, zerbitzu, instituzio, entitate guztik, elkarlanaren bidez pertsona horren mesedetara lan egitera. Eta hortarako elkarlana, berriro diot, funtsezkoa da, ezinbestekoa, zaila da. Ze utzi behar duzu zure ikuspuntu bakarra eta kontuan hartu behar duzu besteena ere. Eta hor gainetikan pertsona bakoitzaren ikuspuntua, beharrak, nahiak, eta hori importantea da. Gu, hasi ginenean esan ez, eta zergatik egoitzetan edo eguneko zentro batian, edo osasun mentalen arazoak dituzten pertsonentzako ez dugu erabiltzen kultura tresna bezala. Eta gaur, arlo honetan gaude, eta esaten dut, kultura erabiltzen degula tresna bezala. Baina, arreta jartzen badegu ingurumenian, ondartzaz gozatzeko aukera denentzako bermatzea ere beste programa da. Hau da, denok gozatu behar dugu eta denok egin behar dugu buruan daukagun bizitza proiektu betea. Eta hori aurrea emateko kultura ezinbestekoa da. Kultura komunitatea sendotzeko, kultura gizartaren parte bat izateko, eta kultura ere nortasunaren indartzearen aldeko apustua egiteko. Beraz, guretzako hori ezinbestekoa da. Pertsonalizazioa, hau da, denok daukagu eskubidea kulturaz osatzeko eta kulturan parte hartzeko, eta denok daukagula, baina kolektibo batzuentzat ez da bakarrik eskubide bat, baizik eta tresna bat. Tresna bat inklusioa lortzeko, tresna bat enpoderatzeko, eta bar. Orduan, hori hola, behartuta gaude,
halako ekimenak martxan jartzea. Elkarlanaren bidez. Mila esker, Maite. Bai. Bueno, eta azkenik galdera honi erantzuteko Maite Usabiaga oraingoan, zakit errepikatzea nahi duzun, edo... Bueno, ni pixkat egunon, toki mailako ikuspegia edo eskaintze aldera, ez da? Nahiko notzuen pixka kontatzea, ze Bergarako udaletik ze 3 hildo ero lantzen ari gan, pentsatzen duguna eskubide hauen garapenean lagundu aldabena, ez da? Alde batetik esan, gertu kultura agertu zanean Bergarako udalean, hasi ginala eskubide hauen inguruko lanketa konstienteago bat itzen. Eta diskursoa garatzen eta erabaki konstienteago batzuk hartzen, ez da? Eta lehengo ekintza horrek etorri zian Bergarako laboratorium museotik. Eta bertan hasi ginen, bertako eskaintza egokitzen hainbat kolektibori begira. Eta hasieratik izan zen ikasketa oso esanguratsua. Aukera eman soskulako gerturatzeko beste realidade batzuei eta beste kolektibo batzuk hobeto ezagutu, beharrak, eta eskaintzak gero eta hobeto egokitzen juteko. Oso garrantzitsua izan da hor, etengabeko formazio bat, eta bertako langileak, teknikariak diskurso honetan formatzen jun, eskaintzak egokitze aldera, ezta? Esperientzia oso aberasgarria izan da, oin daukagun erronka, eta pixkate Andonik esan daben hildotik da, etxe barruko lanketain. Kultura ez da bakarrik museoa, liburutegia be kultura da, artea be kultura da, euskera be kultura da, nola egiten dugu oin, laboratorio museoan eukidegun esperientzia aberastxu hau, ikuspegi komunitario hori beste departamentu batzuetara eruateko. Eta udaleko ikuspegi bat izateko, eta eskaintza guztia poliki-poliki egokitzen juteko. Orduan, daukagun lantzen ari gan hildoetako bat hori da. Zeharkakotasun lan hori nola egin udal barruan. Eta beste hildo batzuk, beste bat interesgarria pentsatzen jaguna da, ariga kudeaketa eredu publiko komunitarioa aztertu edo horrekin esperimentatzen. Eredu honek pentsatzen dugulako ematen dotzala komunitateari protagonismo bat, beste kudeaketa eredu batzuen aurrian, ez? Eta momentuko gizarteko erronkak komunitatearekin aztertu, eztabaidatu, eta inkluso erabakiak hartzera ailegau. Eta espazio horrek diseinatu nahian gabiz. Daukagu ontxe bertan, kultur proiektu berri bat eta kulturgune bat diseinatzen ari herriko eragileekin batera. Eta pentsatu dugu, eredu mota hau izan aldala egokia espazio eta proiektu hau kudeatzeko. Daukagun erronka da horren baitan batzorde bat sortu da, eragileekin batera. Daukagun erronka da nola egin batzorde hau eztabaidatuko dabena Bergarako kultur politikak, kulturgune horren inguruko jarduerak, tailerrak, programazioa, sortzeko aukerak, nola egingo dugu batzorde hori ahalik eta anitzena izaten. Eta gure kultura realidade hori islatuta egoten erabakiak hartuko daben gune horretan. Lanketa horretan gabiz. Eta azkena, eta Maite komentatu daben bezala, Bergarako udalean ere daukagu konpromiso bat herritarrak erdigunean ipintze horrekin. Eta guk hori ulertzen dugu, herritarrak erdigunean ipintzea dela, herritarren eguneroko bizitzan zerikusia dauken gaien inguruko eztabaidak herritarrekin eurekin eukitzea. Horretarako espazioak eta guneak diseinatu behar dira. Eta adibidez daukagu adineko kontseilua. Adineko pertsonekin eurekin batera eztabaidatu eta erabaki ahal izateko, euren bizitzetan eragina dauken aspektuen inguruan. Daukagun erronka da nola eruaten dugu eskubide kulturalen eztabaida foro horretara. Eta adineko pertsonekin ere eztabaidatu gure herriko politika kulturalen inguruan. Mila esker. Hor gare pixkat. Osongi. Bai, bueno, bigarrengoz geruza praktiko batera joango gara. Praktika kulturalak eta bitartekaritza hor nahazten diren toki horretan, ez? Pixka bat arakatzeko edo ikertzeko nolakoa da hemen, ez? Eta orain parte hartzea, ez? Bueno, praktika kultural bakoitzak aniztasunari buruzko saiakera bat bezala ikustea gustatzen zain niri, bai. Bertan nabaritzen da nor egon daiteken eta norrez,
ez? Nor sentitzen den parte eta nor geratzen den bazterrean, ez? Nolabait. Agian egiten duzuen lanetik abiatuta eta irudi, esperientzia eta sentsazioei helduta izan daiteke, ez? Erantzunak ematera gonbidatzen zaituztet, ez horren beste igual ideia aurretik dauzkazunak, baizik eta praktikan sortzen diren, ez? Sentsazio horiek, esperientzia horiek, bai? Kultura harremanetarako, zaintzarako eta gatazkarako gune bihurtzen denean, gertatzen dena hitz egitera ere gonbidatzen zaituztet, bai, eta zuen esperientzia horretatik abiatuta zer egiten du posible pertsonak kultur prozesuaren parte sentitzea eta ez soilik ikuslea, bai? Hau, nik uste dut hau garrantzitsua dela, ez? Eskubide kulturalei buruz ari bagara, eta lehen aipatzen nuen bezala, ez dela kultura ez da bestentzako egiten den zerbait, baizik eta guk ikerketa taldean ikusten genuen Nikolas Barbierik ezartzen dituen 3 dimentsioetan, ez? Dela sormen, gobernantza eta parte hartzearen eskubideak kulturan orokorrean, modu horretan ulertzen dira hobeto eskubide kulturalak, bai? Hori, esaten nuena, ez? Kultur prozesuen parte sentitzea eta soilik ikusle izatea eta nola zaindu daitezke prozesuak, bai? Denborak eta pertsonak oztopo ekonomiko, linguistiko, simboliko, administratiboen aurrean, bai? Igual, lehenago aipatu, nahiko nuke aipatzea baita oztopo horiek, ez? Galga horiek zeintzuk diren, gure aniztasun hontan, ez? Herri bezala daukagun aniztasun hontan, bai? Eta, bueno, kultura eta ongizatearen eta komunitatearen iturri bizia izan daitezen, ez? Zakit ez da oso galdera konkretua, baina zakit aurrera egiteko aski duzuen. Bueno, gure atetikan, lehenko gauza eskerrik asko bai Igor eta bai niri hemen hitz egiteko aukera emateagatik. Zegoela, gaur gure eguneroko esperientzia pixkatera gutxi dezakegu, ez? Eta horren inguruan, ni langile bezala eta bea erabiltzaile bezala, ez? Kulturan den barne sentitzeko batez ere, guk nabaritze ditugun oztopo gehienak ez dira kultura eskaintzagatik, batez ere izatea kulturara iristeko momentuengatik, ez? Gu bizigean eremuan uste dugu kultura eskaintza handia badagola eta prestatuta daudela guri bertan sartzen laguntzeko eta bar, baina bertara iristeko inguruan dagoen organismo edo bide guztiak nabaritze dugu igual ez daudela hainbeste prestatuta, ez? Eta guretzatoz nahiko zaitasun handia daude, uste dugu askotan atentzioa jartzea bai zentro kulturalean, guri bertan errazteko sartzea, baina inguruko gauzak ez dira hain puntuan izaten. Orduan guretzat zaitasunetako bat hori izango zen. Bestalde, asko eskertzea gertu kulturako bezalako antolakuntzak izatea, ez? Ze guri, dakagun presupuestua dakago baita gure zentrutan, orduan, asko laguntzen digu bertara iristea. Eta baita ere, zentro kulturarekin harremanean jartzeko, eta bat. Gure aldetikan, printzipioz hori. Zu erabiltzaile bezala egorta. Erabiltzaile bezala, ni beti kulturaren gertu hili naiz. Eta, orain notatzen dena, pixkat, pixkat, urrutitik ikusten dela. Ez daukatela aukerarik area jatzea, ez? Nahi nuke esan ere, ez zaidala gustatzen ezin gabeko izena esatea, ez? Gustatzen zait beste gaitasunak sortzeko aukera daukagula eta, kultura tresna ideala da, hortarako, ez? Beste gaitasun horiek potentziatzeko eta, desberdin izateko aukera daukagu hor, ez? Diskapazitatea, ez? Edo ezingabeko hori aldatzen baliegu eta berez alaxe da, ni esperientzia hori bizitzen ari naiz, ez? Pixkat aldaketa hori, ez? Azkenean gorputza aldatu egiten da, ez? Burua ere aldatu egiten da, eta
gorputza eta burua ere aldatzeko moduan baldin badago, beste gaitasunak sortzeko ere posible da, ez? Eta hor lan egiteko aukera badago. Usten dut, kanpotik ez dakite hori landu dezuten beste horrelako egunetan, baino eta zure galdera nerezak urrutik gatzea. Urrutik gatzea hoa itzatik, ni laguntza behar dut. Eta laguntza hori, ez da errexea izatea, egertu eta, ez dakit zer gehiago esan dezaketen, pixkat ez nago akustumatuta gaur. Guk adibide bezala. Hainbeste, bota, irikinazu burua. Lenguan hitz egiten egon ginen, justu esaten nahi zenagatik. Adibide bezala, egon ginen pentsatzen, eta adibidez, ez dakit zine guztietan da, baina zine askotan edidez akomodadore funtzioi ez da agertzen. Galbin da. Ikusten duen bertxona batentzako horrez dago arazoik. Hori da, ni ikusmen murritua dukat eta hor daukat nire arazo bizta, itzaltzen ari zait pixkat bizta eta hor daukate arazoa, mugitzeko arazoa eta hori pixkat da, beharra dela kultura gerturatu eta denoi. Ez bakarrikan denoi. Esango nuke igual egoera asko hobetu dela, denbora pasata, baina igual aidia jartzen atentzioa kriston gauza garrantzitsutan, baina beste batzuk ere garrantzitsua diara, igual alde batera uste dira, ez da. Uste ez dela puntua galdu behar, ez? Atentzio puntu hori beste gauzatu dela. Eta, bixe. Listo. Dale, lehenengo eta behin eskerrik asko gonbidapenagatik, hain garrantzitsua eta zoritzarrez ez hain maiz mai gainean daukagu gai hori buruz hitz egiteko. Nik uste dut hildo nagusi batzuk daudela, botatako galderari erantzuteko. Lehenengoa oso lotuta dago Igorrek esan duen gauza batetik, etiketak. Ez baditugu etiketak kentzen eta beti zailkatzen baditugu multzoka edo badugu jendea multzoka, oso zaila esango da amankomunean indarrak ipintzea daukagun helburua lortzeko, ezta? Orduan, alde batetik hori azpimarratzea gustatuko litzaidake. Beste batetik uste dut gobernantza eta kudeaketa partekatua edo elkarlana Maitek esan duen bezala, oso garrantzitsua dela eta nire lana oso lotuta dagoenez antzerkiarekin gustatuko litzaidake eremu horretan askotan erabiltzen den espresio bat, eta da laugarren horma hori apurtu, ezta? Eragilea guztiak egon behar gara batera, ulertu behar dugu aurrean ditugun erronkak eta ara joan behar gara bidea bankomun batez eginez. Beste aldetik, uste dut oso premisa garrantzitsua edo niri gutxienez garrantzitsua iruditzen zaidana, eta da kultura bertsioan hitzak daudela. Batzutan programak daude eginda, kultur bertsio legitimo bakar bat egongo balitz bezala, eta hori ez da egia. Hemen sozietate eredu bezala jende anitz gaude, bakoitza gure gauzekin, eta hori askotan ez da kontutan hartzen programazio edo kultur programazio bat egitarakoan. Horretarako nik uste dut entzute aktiboa praktikan jarri behar dela, elkarri ulertzeko. Hemen adibidez gaur etorri dira Aimar eta Igor beraien esperientzia edo faltan botatzen dutena azaltzeko, eta nik uste dut toparako gureak sortu behar direla, elkarri azaltzeko zer behar dugun, elkarri azaltzeko, batzutan gure partetik bai oztopak ditugu, batzutan dirua edo denbora, orduan
partekatzeko ze oztopoak daukagun gure egunerakotasunean. Eta gero, nik uste dut, beste hildo bat oso garrantzitsua dena, bermatzeko prozesu hau ondo egiten dela da, erritmoak errespetatzea. Batzutan, eta hau askotan, hori buruz askotan hitz egin da sarea, gure antzokiko sarean, eta esan da, adibidez, jarri dugu antzeslan irisgarritasun bat, eta ez da etorri, ez? Inor ez. Bueno, klaro, eske igual ez zaio gustatzen gaia, antzeslanaren gaia, igual egun horretan beste plan bat zeukan, igual, ez dakit, ez? Osea, nik uste dut erritmoak errespetatu behar direla eta onartu behar dugula epe ertaineko edo epe luzeko bide bat daukagula aurrean, ez? Ezin dugu pentsatu egun batetik bestera, naiz eta guk errekurtsoak jarri, egoera aldatuko dela. Eta nire uste dut oso garrantzitsua dela erritmo horiek errespetatzea. Eta beste azken hildo bat azpimarratzea gustatuko litzaidake, eta nik uste dute premisa aldatu behar dela. Ez da bakarrik lege betetze bat, egia da lege daukagula mahai gainean, baina hori zen behar izango gure helburua, ez? Baizik eta benetan sinestea kultura ez dela luzu bat, eskubide bat baino dala. Bai, mila esker. Galdera gehiago egiteko gogoa dauzkat, apuntatu ditut, bukaeran denborarik badugu planteatuko ditugu. Eta, azkeneko geruza batera sartuko garaia, 3. geruza batera. Kasu honetan galderak guztiontzako dira. Eta, helburua pixka bat da kolektiboari begiratzea. Eta lankidetza eta gobernantza kulturala nola indartzen alditugun, pixka bat aztertzea edo aipatzea, behintzat. Gorputzek ere politika kulturala egiten dutelako, eta entzuten begiratzen eta edo espazio ematen dugun modu ere politika delako. Azken urteotan Euskal Herri osoan sarean lan egiteko eta erakundeen kultura espazioen eta komunitateen arteko lankidetzarako modu berriak sortu dira. Nik Nafarroatik nator eta Euskal Herria hitza aipatzen dudanean barne sentitzen naiz, agerikoa da. Ezakite, egia da Euskal Autonomia Erkidegora etortzen garenean, ezberdina delako, zuek igual beste zentraltasun batetik bizitzen duzu hau. Baina galdera irekia da Euskal Herri mailako galdera egin nahiko nukeni, bai. Zer ikaskuntza utzi dituzte azken urtetako sarelanek eta lankidetza esperientziek instituzioen, lurraldeen eta kultura eragileen artean, bakoitza bere tokitik heldu, nahi baduzue. Eta nola indartu dezakegu lankidetza hori, ze lankidetza asko aipatu da eta Maitek gainera esan du oso zaila dela lankidetza proiektuak egitea, denbora asko behar dutelako, han ere denbora aipatu da, arazo bat dugu denborarekin. Arazo bat dugu denborarekin, ez dakigu kudeatzen, edo berak kudeatzen gaitu, ez dakitu nola den, baina arazo bat dugu denborarekin, beraz, garrantzitsua da baita denbora batzuk errekonozitzea kulturari, eta arteari, eta prozesu mota honi, ez. Beraz, hori, nola indartu dezakegu benetan lankidetza hau, ez, edo nola irudikatzen duzu lankidetza bat posible den mundu hori edo giro hori, ez, egungo marko administratiboan, eta ze izango litzateke lehentasuna etorkizuneko urteetan eskubide kulturalak benetakoak eta partekatuak izan daitezen, ez? Igual, Maite hasi nahi baduzu? Bai, lehen esan dut, ez, elkarlana aritzea zaila da. Zaila da, eta, exito edukitzeko nire ustez, eta nire uste apalian da, eduki behar deguna da, lehen da bizi, partekatu behar dugu, zer nahi dugun, helburua, partekatua izan behar du. Eta partekatua izan behar du, parte hartzen dugun guztion artean. Instituzioak, entitateak, erabiltzaileak, enpresak danak partekatu behar dugu, hori ez, zer nahi dugun egin eta zer nahi dugu lortu. Gero, niretzako ezinbestekoa da
espazioak eskaintzea. Espazioak sarea osatzeko, sarea indartzeko, eta espazioak elkar ezagutzeko, elkarrekin ikasteko, eta aurrera egiteko denon artean, ez? Eta hori ez da erraza. Erritmoak ere bere garrantzia du. Ze erritmoak ez dira berdinak. Eta nire usterako, presak, alde batea utzi behar dugu, eta proiektu batian eta helburu batian sinisten baldin badegu, denon jarri behar gea klabe berian. Eta Jaurlaritzaren erritmoak ez dira Aldundiaren berdinak, ez da entitate baten berdina, udalena, guk nahiko antzeko dakagu, baina helburu orokor bat partekatzen badegu, presak alde batea utzi, proiektuan sinistu, eta denen implikazioa aurrera egin. Guk hemen daukagu modu egiteko bat, nik esaten dut nire arloan, beste kultura arloan ez naiz aditua, baina gizarte mailan guk dakagu eredu bat, eta dakagu modu egiteko bat. Eta hemen dakagu entitate bat lidergoa eramaten duna, baina entitate batekin sarea, eta hori da indartu behar duguna. Sarea indartu baldin badago, espazioak baldin baditugu, eta hasieran esan dut, nire lehenengo parte hartzea, niretzako hori ikasi dut. Eta arlo guztitan espazioak beharrezkoak dian, elkar ezagutzeko hasteko, adosteko eta konturatzeko beharrak berdinak ditugula, aukerak berdinak eta helburu berdinak. Elkar ezagutzen bagera, errazagoa da, gero aurrea egitea. Elkar ezagutzea arlo pertsonalian ere, ze horrek ere bermatzen du, gero, indar gehiago jarriko genula, proiektu horretan. Gero, denbora, eta niri iruditzen zait oso garrantzitsua ikustea zenolako ibilbidea eraman duen Martak aipatutako guztia. Pixkanaka hasi, zabaldu juten, eta gero, erabiltzaileak parte hartzen. Erabiltzaileak erabakitzen. Erabiltzaileak bere iritzia eta zertikan, bere balditzak jartzen. Eta niri hori oso garrantzitsua da. Elkarlana betikan hasita, guneak partekatzeko, eta presa ez eduki, proiektuan sinistu, eta hola jungo gea, pizkanaka, elkarraritzeko oztopo guztiak hori gaindituz, aterrizatuta. Ez dakagu, hori da nire ikuspentua, eta gero Martak esan duna, baloratu. Ebaluatu, ze emaitzak dian, gero zuzentzeko, bideratzeko, edo behar dena iteko, hori da nire eskarmentutik eta nire ikuspuntua. Mila esker, Maite, Golandonia. Bale, bai, ez dakit Igorrek edo Aimarrek aipatu duzue, arazoa ez dela kultura eskaintza, ados nago zuekin, eta datu konkreto bat ditut, ekarriko dute Maire. Hau, Euskadiko kultura behatokiak eman dagoa, 2008an, 20.000 gainetik kulturrekimenak egon dira Euskadin. Osea, ados nago. Ez dago zara da igual, gero, eskaintza horrek zinagoa bile barko da, ze eta nori eskaintzan denez, baina arlo horretatik ondo. Eta Maitek aipatutakoaz, elkarlana. Guk kultura ikuspuntutik bentsat, gu sisteman oinarrituta gaude. Sisteman sinestu egiten dugu. Hau da, ditugu sarea. Sarea da sistema bat. Daukagu Euskadin liburutegi sare bat, 300 baino gehiago dira. Antzokiak ez dakiti 61, 62 ditugu. Osea, eskaintza eta egiturak baditugu. Eta hori da, sistema bat martxan dagoela. Egin beharko duguna da, sensibilitate hori sare horretan eta sistema horretan ere barneratu eta hori martxan jarri.
Gure kasuan, guia 2025-etik aurrera diru laguntzetan, adibidez museotara zuzenduta dagozan diru laguntzetak, ja irizpide moduen baloratzen dena sartzen dugu irisgarritasuna zentzu zabalean diru laguntzak ematerakoan. Orduan egin behar duguna da, daukagun sisteman sartu beste irizpide batzuk eta finago ibili eskaintza hori gizarte osora zabalik egoteko. Eta hain buru belarri gabiz sistema honen garrantzitsuaz, uste dugu ere marko normatibo batera eran barko genituzkela eta horretan gabiltza. Gabiltza kultur sistemaren Euskadin lege bat garatzeko nahiean. Eta horren barruan eskubide kulturalak ere paper printzipal edo garrantzitsu bat eukiko luke. Beraz, gure asmoa zirribor horretan buru belarri gabiltza ere, eta izango litzateke sistema hori momentu honetan martzan dagona, errekonozitxo dokumento baten eta karri dokumento batera handanok. Eta nuke itxiko ere alde batera eskaintza pribatua. Ze lurralde honetan Euskadin badaude eragile pribatuek ere oso lan bikaina egiten dutela, kultur gaietan nabil. Eta, batzutan publiko eta pribatu ere batu egin beharko genituzke indartzeko kultur eskaintza. Beraz, guztiz adoz elkarlana, guk elkarlana horretan sinesten dugu, eta guk ekarri dugu sistema batera, eta ia kapaz garen marko normatibo batera ekartzean nun, Euskadin edo lurralde honetan dabizen kultura jente guztiek, pribatu naiz publikoak, naiz sortzaileak, naiz artistak, dana marko horretan sartzeko kapaz garan, beti ere bermatzen marko horretan kultur eskubideak. Ni esker Andoni. Eta Maite Usabiak nahi bauzu, zertu? Nik aipatu dituzuen bi ideak indartuko nituzke. Alde batetik diskurso bateratu bat edo marko instituzional bat eukitzea zentzu horretan zenba lagunduko zozkun koherentzia bat eukitzen eta linea estrategiko batzuk eta lehentasunak markatzen ere eta horren barruan ze garrantzitsua dan toki mailari begira udalen sare bat egotea. Kultura daukan bere konplexutasun horrekin, lehen esan dugun bezala, perfil asko saretelako hemen, baina saretze horren garrantzia ikusiko nuke, diskurso hori bere ganatzeko, estrategia pentsatzeko, adituekin egoteko eta lineak markatzen juteko. Sare horrek eraikitzean jarriko nuke nibe bai indarra, gainera maila desberdinetan, tekniko zein politiko. Pentsatzen horre daukagula itxeko, ez da. Eta gero beste bat askar, zuei entzun eta gero, pizkatxo bat indartzeko idea hori elkarlanarena, gu Bergaran daukagu Bergarako plazan areto bat, eta areto horrek arauei begira eta legeari begira irisgarria da. Arkitektonikoki irisgarria da, anistasun funtzionalei erantzuteko ere irisgarria izan leike, presio politika badago eta eskaintza asko doakoa da, baina jatorrian jaiotako jende asko, atzerrian jaiotako jende asko ez da etortzen, anistasun funtzionaleko perfilak ez dira gerturatzen, egoitzetan bizidian pertsonak ez dira gerturatzen, ordare barrera batzuk arauetatik aratago deiaztenak, ez? Eta gehiago elkartu beharko ga eragilei eta realidadiei benetako egokitzapenak itxeko, ez da? Bai, igual, justo horren arira, gu, bizigean herrian, badago lantalde bat, zerbitzu desberdinen artean, lan egite duguna, eta kultura ekimenak, eta beste gai asko tratatzen dianak, ez? Eta, esango genuke, egiten dan lan guzti hortan, Maitek esan duen bezala, bakoitzak bere ritmoa dakala, ez? Orduan, igual guk justo diversitate funtzionalen eta arlo erresidentziaren, ikuspuntua oso landuta dakagu, eta igual beste eragile batzuek ez, eta ritmoak errespetatze dira. Baina, ze gertatzea, igual, segun ze kultura ekimeno edo, esatea igual, erresidentzeko jendea ez da etorri. Igual kontua da baita, askotan bertako erritmoak ez dira errespetatzen, ez dira ezagutzen. Ze gauza da adibidez, gure herrian egiten dian kultura ekimen asko, igual askotan behiratzea herriko jendea lan ordutatik kanpo disfrutatu dezan, adibidez, asteburutan, orduan egite dira, asteburu baten. Zer gertatzea, erresidentziko jendea, gu monitore bezala asteburutan ez gaude. Orduan, gurpildun aurkia dakan jendea dola ezin da jetxi, ez dako lako laguntza jetxeko, edo, familia daganak bai, baina ez daganak ez daka posibilitate hori, ez?
Orduan, bueno, erritmoak errespetatu behar dira, baina baita kontzientzia izan behar da, ze toki batzutan, pues, egoera horiek daude, eta, karo, pues, igual ezin da... Bai, aste arte goize baren izan behar da. Ez du zertan, baina, igual, kultura pixka gehiago zabaltzea aste guztian zehar, ez? Denboretan, eta... Adibide bezala, ez? Baina bestela, esan, erritmoa errespetatzea, eta lan ikaragarria egitea da baita, osea... Bai. Baite zinazuk, ez? Ez? Maite, ez? Bai. Bi maite dauden. Galdera bat, zergaitik anestia gerturatzen Bergarako jendia area? Ailatzea, informazioa ailatzea beraien ingurua. Azkenian, ni adibidez, nire esperientzia hau da, Ni lehengo aste arte enun ezautzen sare hau. Gertu kultura sarea, enun ezautzen. Ni beti bili naiz bilaka kultur asuntuekin eta beti ari naiz bilaka eta enaiz zuekin agertu. Maite, zuzendaria nola da? Marta. Marta ezautu nuen lenguan eta izan nion ere, ez dakiz zergaitikan, igual, Bergaran ez da ailatzen informazio hori. Kaldera da, ez dakit, Ohiko bideak erabiltzen dielako eta konturatzen ari gana da egokitutako bideak izan behar diela. Igual zerbait aldatu behar da informazio hori ailatzeko, ez? Nola ailatu, ez dakit, igual globo batekin jun eta ez dakit berdin zait tonteri bada, baino, igual aldatu behar da, igual nola informatu, ez? Ni ez nakin ezerrez, adibidez, ez? Eta kuriosoa da, ez? Nola az, ez? Tanto algoritmo, nola esatea hoi, ez? Euskera, ez dakit nola esatean. Jode, me debería haber puesto, ez? Gertu kultura es tu lugar. Ez da pasa. Hori ez da pasa, ez? Horratikan, ne gustatuko litzaidake, ez, horrelako gauzak eta horrelako, eta zurekin ere nago, beste maiterekin ere nago, azkenian ere espazioak behar ditugula, eta hitz egin asko entzun, zuek guri, eta denon artian, pixkanaka, zatik. Ez da sinisten, jendia ez duela nahi bere, jendia atera nahi du, bere limitazio horietatik atera nahi du ziur. Ez dakit nola. Nere kasua da pixkat hori, nik alduta nabil, ez dakit noa jun. Ez dakit zer egin, nire gorputza eta nire burua aldatu eginda. Hortan, aukera dukau, baina ez dakit nola zen moduan aldatu behar da informazio hori, baina beharrezkoa da aldatzea, eta ni suposatzen dut denbora behar da, jendea jongoa bergara, seguro. Seguro. Bai. Bera, amaitzeko, bi gauz bakarrik. Berari entzuten, gogoratu naiz, oso argi daukagula buruan, zelan kudeatu adibidez, eskolako kanpainak. Malguak dira, goizez, hori informazioa emateko, erabiltzen ditugu zenideko elkarteak, hori igual, isladatu behar da, kasu horietan bai, ez lan irisgarrietan, erabili estrategia horiek, eta, lortzea, berak esaten zuen bezala... Eta gero, nik uste dut oso... Bai. Beste hitz bat oso garrantzitsua dela, eta da ohitura sortu behar da. Ohitura sortu behar da, elkarrekin hitz egiteko, ohitura sortu behar da, estrategia horiek aurrera eramateko, eta ohitura behar da, azken finean, hau niretzat irakas prozesu bat da. Non guztion, elkarren arteko jakintza jasotzen dugun. Orduan, bi gauza horiek azpimarratzea gustatuko litzaidak. Eta gero, psikologia asko gustatzen zait, eta hor fenomeno bat aztertzen da, meras posizion deitzen dana. Eta zer esan nahi du horrek? Ez dena ikusten, ez dugu barneratzen. Eta aldrebez, ikusten badugu milaka aldiz gauza bat, ohituratuko gara horretan, eta gainera
polito ikusiko dugu eta normala ikusiko dugu. Orduan, animatzen dut hemendik hori. Dauden ekipamendu kultural irisgarriak nolabait biztarazteko eta aurrera emateko prozesu hau. Bai, bueno, justo ja denboran gaude, beraz mila esker parte hartzagatik, mila esker hemen gaudenei, zakit galdera laburren bat egongo den, laburra edo luzea, baina bueno, aukera ematen digute, beraz. Erantzuna laburra. Hori. Galderarik ez badago, bai goreko nuke gai bat jarri mai gainean eta horri izten dut. Oin dela gitxi olako mai inguru baten galdetu ziguten, kultura ikuspuntutik, agenda 2030, zein zen erronka nagusine datorren urteetarako, ez? Eta, karo, erantzunak beti zango, ez dakit, arlo teknologikoa, niretzako da empatia. Eta askotan, lanean gabizenean eskara jartzen beste praketan edo beste zabatetan. Eta hori nik uste dut badala gauza bat kudeaketan gabizenok, bai arlo pribatuan, publikoan berdin da, aurrean daukasun zapatetan jartzea ere. Eta niretzako gaur egin gizartea zelan dagoen edo nola dagoen antolatuta, empatia nik uste dut dela klabea datorren urteetan nahi badugu gizarte askoz behorekatuago egitea edo jarraipen emote asko artean daukagun. Eta hor izten dut gaia, pentsatzen dugunean maietan, pentsatu behar dugu bestengan, ez norberangan, orduen empatia falta dugu. Eta hori nik uste dut datorren urteetan eraikitzeko gizarte horrekatua klabe izango beharko litzateke. Badugu lana ba. Oso arrez esaten da, gero egin behar da, baina behintzat, klabea behintzat buru barruan euki. Aipatzen zenituzten momentu horiek, ez, elkar iritziak elkar trukatzeko momentu hori oso garrantzitsua da, baina, karo, egia da parte hartze kultura hori, ez, urteak eta urteak eramango digula, eraikitzea ez kultura hori. Eta gero, parte hartze horrek ez da bakarrik eskubide bat, baizik eta bete beharrak ere. Eta batzutan hori galdu egiten gara. Eskubideak ondo daude, bai eskubideak daukauzan neurrian bete beharrak ere baditugu. Horrexegatik kultura deitu diote, ohitura edo praktika bat egiten. Bai honek gauza klabeak dira, eraikitzeko behar diren modun gauza, konstantzean okertengo gara. Listo. Mila esker ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.